etortzen zait, nire lagun minena etortzen zaizen. Futbolean bizi izan ditudan momentuak nire lagun minenarekin bizi izan du ditut. Eta adiskidetasun bat etortzen zaite, ez? Ja, oso adiskidetasun luze bat etortzen zaite burura eta beha da, ezagit, futbolarekin lotzen duan pertsona nagusiena eta futbola etortzen zaitenean, ba, pertsona hau etortzen zait gogora. Futbola datzen hasi izan nire ustez eta nire susmo eta goza pertsona da kamisetetan izena jartzen hasi zenen, ez? Eta orduan bihurtu zen zerbait kolektiboa eta taldeko gauza bat tetik izatea zerbait individualagoa. Orduan gaur egun, ez, gizarte individualistagoa baten individuen, ez, puzketa hori dator. Ez dakit hainbeste datorren futbolaren puzketa bat, baizik eta pertsona edo jokalari jakin batzuen, ez, Globo edo, ez, Messi bat edo Cristiano Ronaldo bat, hoien burbuja bat dator. Ba, bat dago eta orduan futbola berez puztuta dago, bai, baina nik uste dut batez ere dagoela puztuta futbolaren alderdi individualena. Hoi dago bat nire ustez batez ere puztuta, gero ja hortik handatoz ez, kontratuak, publizitate kontratuak, eta gero beste makinari batzuk eta beste sistema batzuk sartzen dira jokoan. Eta horrek agian egiten du guztia puztuta dagoenaren sentsazioa, ez? Baina nik azpimarratuko nuke batez ere hori futbolaren individualismoaren puzketa hori. Ez dakit futbolaren eta kulturaren artean dagoen harreman aldatu den futbolagatik edo kulturagatik. Ez dakit zer den aldatu den gehiago, ez? Edo futbola edo kultura, edo bilak aldatu dira eta bueno, gizartea bere osotasunan aldatu da eta horrek eraman du harreman hori aldatzea, ez? Egia da adibidez agertu diela alako aldizkari jakin batzuk, Espainian adibidez, ez dienak Marka eta AS eta alako egunkari kargatzen duten ez, futbolari buruz zehazteko modu hori gehiago da, Libero edo Panenka edo lakoak, edo agertu dira argitaletxeak non dituzten kolekzioak futbolari eskainiak, ez? Eta badago, ez, lehen ozan futbola zen, ezagit, gauza popularragoa edo gauza eta bago igual kulturaren ikuspegi agian pixkat elitistagoa dana edo bestat intelektualagoa dana futbola intelektualizatzeko bide bat dago ez dakit oso gaur egungo futbolarekin lotuta dagon edo ekartzen da ez garai bateko futbolaren alarrikapen batekin lotuta ez eta nik uste dut kultura bai gertuatzen nahi dela ez edo bai gertuatu dela futbolaren esparrutara eta ez du ikusten hainbeste, ez? Ez du hainbeste gutxiesten, baina ez du gutxiesten garai bateko futbola. Gaur egungo futbolarekin ez dakit hainbesteko harremana dagoen. Ziurrenik amaituko nuke ez dakit halako talde amateur baten aurrelari bezala ziurren izan ez daukat atezaina izateko adorerik. Eta gustatuko litzaidake, bai, talde bateko aurrelaria izatea. Ba, egia esan, garai bakoitzean izan du da baten bat, baina naiz oso mitomanoa izan, taldeak bai, baina, bueno, taldeak igual erraltzen denetarako, baina ez hainbeste jokalarietan fijatu, hola esateko gelditzeko bat, gelditzeko batekin. Garai bakoitzean, ba, eukitzen ditut kutxunagoak edo, bueno, aipatu beharko banu baten bat, etorri zienean John Aldridge eta gero etorri zienean Atkinson eta Richardson, ez? Eta batzet, Kevin Richardsonen, nahiko apala zan, etzan beste munduko ezer, eta agian erakartzen ninduen jokalari bezala ez izatea beste munduko ezer hori, ez? Eta beste munduko ezer ez den jendeak asko erakartzen nahu, eta inbeste, bueno, John Aldridgek garai hartan gola asko sartu zituen, Atkinsonen beste zea bat zeukan, ez? Beste aura bat zeukan. Eta Kevin Richardson zan izan zen garai hartako hirugarren atzerritarra, eta zan hori ni fu ni fa bat, ez? Eta horregatik gara ni fu ni fa garen horiek badukate leku berezi ban ere bihotzean. Bereziki ezer ez dan jendea, hori.
Zale bezala aldatzen joan naiz azkeneko urteetan, zen daukat futbolarekiko desatxikimendu handi bat, eta handi uste nire puntu bajuenean nagola oraintxe bertan. Baina nahiko, bai, nahiko urdurian nintzen garai batean. Geroz eta hori desatxikimenduarekin jaen naiz urduri jartzen. Eta lehenu bai jarratzen ditunez, igual aztean zehar ba, berriak irakurri, foroak irakurri edo olako gauzetan, eta asko ze sartuagoan egon mundu horretan. Orain, onartzen dut, partida ikusteetela, 90 minutu, eta jazta. Gaur egun, eta ulertzen dudan zerroi da, zenbakit negozioa dela, eta azkenean nire daukaten, hori, telebistekiko daukaten menpekotasun hori, eta telebista jarri beharko jartzen dituen, ez, hori, ordutegien kontu, eta hori, horrek ekarriko beharko du, zen hori estaiotara jutearekin batzutan ez dut oso bat. Orduan, telebistek zen nahi dute, futbolaren esperientzia gero eta individualagoa izatea, ez, zure telebistarekin. Baina estadioa justo kontrakoa da. Orduan, futbol klubek erabaki beharko dute zer nahi duten. Estadioak utxik eukitzia eta jarraitzea telebistaren ekin daukaten menpekotasun hori, edo berriro bueltatzea jendearen gana, eta esan ez dugu astelen batean 9:00 partiduik jarriko. Azkenean beti tortzen dira gauza bera, ez? Burua Basone Victoria eta olako gauzak. Eta egia esan futbolari buruz literatura oso gutxi irakurri dut. Behar bada Jorminen liburua da, hola, burura tortzen zaidan evidenteena, zen hori da azken urteetan dago obrarik esangun altxunetakoa futbolaren arloan. Baina bai, egongo dira beste hainbat, baina nik ez ditut irakurri. Ez nahi da atrebitzen gomendatzera.